Ni be Jose Aranan ibilitxakuanaz, eta guk bizi izen gauen zehose politxa bezala. Gutxi kosteta jaten bertan geratzia, amatxoi agur errez esaten utzen, eta zehose politxa zan, eta nire seme alabak be holan bizi daue, eta bizi zen daue. Arizmendi Ikastola para mí es mi segunda familia. Fue mi primera experiencia como madre aquí en la Ikastola y siento como si fuera mi segunda familia o mi segundo hogar para mis hijos. Gehien baloratzen duena etxian da lehenengo aurrak eta guk irakasliekiko gertutasuna daukogula. Azkenean irakasliak bertakua die eta ezagunak die, eta gainera asko baloratzen duena da jarraipena. Irakasliekin urtietan jarraitzen dauela, 2-3 ero tokatzen dena, baina zikloka daukien jarraipena. Aquí en el centro todos los andereños me da mucha confianza y hablo con ellos cosas más allá que la Ikastola y se preocupen por mí y tengo más amistad que andereños. Todos. Alaba nausixen naia almenera pasauta dau, eta hasiera baten gurasoendako bildurra erolan bertigo punto bat dana, ze azkenean hemen txikinagoa dienien bertaraino laguntzen zezu, bertan jolasten dozu berakin eta lasai izten dozu, almenen bera bakarrik doie. Eta hasieran bildurra zana, zebez bigarren egunetik aurrera, oso ondo moldatzen die, irakasliakin be segitxuan lortu zauen erlazio ona, eta berdina mantentzen da urtietan irakasle hori, orduan umiak ero aurrak azkenean estabilidade puntu hori lortzen dago, eta referentzia bezala irakasle bat daukenez nik hori asko baloratzen dut. Ze horrek lasaitxasuna emuten zo aurrai.